Pilula gorria edo pilula urdina. Gogoan duzu Matrixen xerra jaten ari diren eszena hori? Badakit Matrixek esaten diola nire garunari. Xerra hau ona da, eta xamurra da. Sinestezina ez da? Ba orain, ITS teknologiari esker dastamena izan dezakegu mundu virtualean. Nola liteke? ITS teknologiak sentsore eta banagailu kimikoen kombinazio bat erabiltzen du dastamenaren urruneko pertzepzioa errazteko. Sentsore horiek sintonizatuta daude glukosa eta glutamatoa bezalako molekulak ezagutzeko. Oinarrezko 5 zaporeak adierazten dituzten molekulak alegia. Gozoa, azidoa, gazia, mingotsa eta umamia. Ahorako interfaze bat eta punpa elektromagnetiko bat baliatuta lortzen da zaporea erreproduzitzea. Punpa substantzia kimikoz beteriko kanal batera dago konektatuta. Bulkada elektrikoen bitartez likido bat ahoruntz bultzatzen du, eta agindu digital baten bidez zaporeak askatzen dira. Dastamen sentsazioak era subjektiboan bizi ditugun arren, ikertzaileek deskubritu dute parte hartzaileek 170ean berdin sumatzen dituztela zaporeak. Dastamena eta usaimena oso lotuak daude emozio eta memoriarekin. Horrexegatik, sentsoreak informazio hori deskodetzen ikasi behar du oraindik. Ez dakigu zenbat denbora beharko den hori lortzeko, baina bitartean, mundu virtualak eta errealak geroz eta antz gehiago duten honetan, aukeratu beharra duzu.